Epa, uno que vengo de vuelta, noreko honetan H Days indie jokoarekin Fan & Siriusen erosin nuen eta aurkezpen txikitxo bat egin nahi dizuet jokoari buruz, nahiko polita delako eta nahiko interesantea. Era berean, ja probatzatuko dute esateko, atzeratzen ari naizela Fan & Siriuseko bideoarekin nahikotxo, barkatu, hainbat gauzak direla eta erditik ditut hor beste gauza batzuk. Eta atxeratzen ari naiz, barkatu, denbora emon. Hau esabatuko dugu. Bueno, berdin du. Hemen azten gara, gozara gaudela gartxela batetan. Bakarrik jolazte ezakegu edo pertsonai lagun batekin, bale, hori ikusten dugu WSD mugitzeko teklatuarekin, jolaz daiteke mando klasikoarekin, earekin hartzen ditugu objektuak, bale, aldatzeko suposatzikoa edo izango dela, bale, eskerreko botoia kolpatzeko eta eskumakoa botatzeko. Orduan goza da hemendik galtzelatik ies egitea ahal dugun bezala. Hordeko guardia bat. Adibidez. Ufa. Eta zaguarekin, zerekin alditzen dut, zerekin eskumagoa puntuar espatuarekin. Vale. Hemen negotipo bat. Fuera. Segutxo zurtein dezake dugula. Zitza bat gehiago topatu dugu. Laguna batekin jolazten badugu, gaizten bada pantailatetan, pantaila pasatu arte ezin dugu ez da bera agertuko. Beraz, bakilik egongo sinatekete. Esten kontra, zer, victoria. Vale, listo. Ondo. Esplorazioa da, pizkari ikusten duzunez, esplorazioa... Osentatzen gara, pistola dekogu eta akabo. Ikusten duzu pizkat esplorazioa da, ideia dekota hau da lehenengo nivela 10 niveletaz osatuta dago, bale? Helburua dekote edo, nik sortxero gatik erosin nuen, ez dut estimen dagoela, baina ezakit zenbatera dagoen, bale? Eta erosin nuen bertsoagatik, erakutsiko dute Fan & Siriuseko blogen ikusiko zuen nola eman zeraten txapa antxeko, zera erlako txapa identifikatibo bat, eta nahiko bitzen, nahiko polita sortxerogatik, eta berarekin preso horretan sartzen zen lehenengo lau pantaien, bale? Pantai bakoitzeko 10 nivel, aktualizazioa doainik, bueno, nahiko interesgarria. Gara dugu bat. Lortu dugu eta lortu dugu hemen dago armeria. Ondo. Armak ditugu, ondo. Barotik baten gara, baina lehenik eta inplatuko du borbean, segun beste gelatxo batea zer dagoen. Gela honetan, bale, benetik guardia. Zagu bat hildut. R-arekin errekargatzen dugu, ondo, beste
Baina, tortura gunea dau. Baina. Ze polita. Tortura gune bat. Bueno, ba, aurrera, horrein igazteko gozo gehiago egiteko. Hori ikusten duzu behan, hiru bizitza ditugula. Nik hartu genezakeen dana. Eta horrein bagoaz, kanpora, ondartzera. Binaka, bueno, hori izan da, nabaitean, ikasea izan duzuen, oso polita da, benetan, oso guztia, asko gustatu zitzaidan, jokoaren ideia. Eso. Vale. Palak hartzen ditugu, ostarra. Ez da imona, eta da zein. Zaila da, ez pentsa. Hemen ikasten gara. Vale, ondo. Ez da oso komplikatu egiten izan ez. Rekargatuko dugu. Por esa mugitzen den kabroia. Ondo. Garritxoan gehiago. Bala gehiago. Hemen ikusten daia, amaitu dugula pantalla hau. Bakitu. Hostia, hemen irago bidea egin da, segondo. Vale. Kaixo. Agur. Esto no pasa, Katu tiro egin nahi duzunean. Ufa. Ui. Garratu dugu ezta da. Solid Snake! Ikusten oso polita da, ez da grafikoak izan este munduko zer, baina, joder, engantzau gauza. Ufa. Txina, Japonian agarrako toki batetan gaudela. Eta ikusten honez, bide zerin gaude egiteko.
Hostia! Bueno. Me gustan de esos saltas mucho, ahora a ver, hasta. Snake. Venga, ¿vas a arriba? Alarma gordura. Non dago nire arma bot. A ver, hacer la cosa. ¡Hostia! Vale, y ya se arranca un... Madre mía. Hola, vos que me hacen tú. Vale, no cojo el partido. Vale, justo me la duda. Venga, orain boa egin nahi dut. Bueno, ikusten duzu zer den jokoa gutxo gara, ez dauka beste misterio askorik. Hau izan da gaurko saioa, erakusteko joko hau eta animatzeko erosten nahiko joko bitxea delako, nahiko polita, nahiko interesgarria lagunekin jolasteko. Farra batzu egingo dituzuelako. Gomendatzen dizuet, zena mandoarekin behar nahi baduzu, beraz, tenkizkora, eta zer gara, guztu izatea, eta guztu izatea,